Egunon ikusentzule, egunon pilotazale, Zumarragan gaur egun handia emakumezkoen pilotan entzat, ados pilota klubak antolatutako binekako txapelketek gaur izango dute amaiera, abenduaren 17an ekin zitzaion txapelketari berako eztegara pilotalekuan eta 3 hilabete luzeren ondoren gaur izango dute bukaera Zumarragan beloki pilotalekuan. Bi finaletako pilotariak hemen dira dagoeneko. Eta kantxan ikus ditzakezuenak promozio mailako 4 finalistak ditugu. Gorrizariko dira Aiala Gordon, Bizkaitarra, Loiutarra eta Leire Oskoz, Ultzama Baiarako Arraiztarra eta Urdinez haien aurka Natale Aranburu 15 urteko Lazkaotarra eta Olatzin Sausti adinbereko 15 urteko Gipuzkoarra ere, Antzuolarra hain justu ere. 22 izango da finala. Eta hor txargira azkeneko sakeak eta azkeneko pilotakak jotzen beroketa ariketak egiten beraz eta ondotxo berotuta daudenean ekingo diote lanari. Aipatuko dugu honen aurretik bikote bi hauen arteko aurrekaria non izan zen eta zer gertatu zen partida hartan. Antzuolan jokatu zuten Gordonek eta Oskozek eta Ibarrolak eta Insaustik elkarren aurka. Otsaiaren 5ean Antzuolako udal pilotalekuen eta bertan 22 eta 17 nagusitu zitzaizkien Gordon eta Oskoz, Ibarrolari eta Insaustiri. Orduan izan Ibarrolak jokatu zuen, baina pasaden asteko finalerdian Natale Aranburuk hartu zuen Nafarraren lekua, izan Ibarrolaren lekua futbola dela eta bazuen futbolean Espainia mailako selekzioarekin konpromisoren bat aizan Ibarrolak eta partida jokatzeari, Azpeitian jokatzeari uko egin behar izan zion azkenean eta bere leku hartu zuen Natale Aranburu Lazkaotarrak eta bertan finalerako txartela lortuta Azpeitian gaur ere hemen jokatzeko moduan izango da. Eta gogoz gainera Natale Aranburu Lazkaotarra Alejandra Perezekin jokatu du txapelketa. Sailkapen fasean ligaskan 4. postuan sailkatu ziren Aranburu eta Perez eta txapelketa azkanpo egotetik pasaden astean Azpeitian eta orduan 22 tantoak egitea lortuta gaur ere bai hemen Zumarragan aritzeko txartela lortuta. Hortxe ditugu 4 pilotariak prest, gorriz esan bezala Aiala Gordon eta Leire Oskoz izango dira. Urdinez berriz Natale Aranburu eta Olatzin Sausti. Botileroak hortxe dituzte gertu, Aialak eta Leirek Ismael Oskoz, Leire Oskozen aite izango dute botilero eta beste aldean Nataleren eta Olatzin Saustiren aholku emaile Eneritz Harri eta ikusten dugu. Epaia ere hortxe dute gertu, Jon Uria zesto arraira eta bere giteritzapean jokatuko dira gorko partidak. Jon Uria izango da partidetan epaile lana egiteko ardura izango duena. Tentsioa nagusi izango da hemen. Ez dakit urduritasun aldetik nola ibiliko diren 4 pilotari hauek, baina behar bada urduritasuna kudeatzean ere egon liteke gakoa, final egunetan garrantzitsua izaten dela ongi egon eta horretaz gain baita nerbioak eta urduritasuna kudeatzea ere. Eta denbora gehiagorik galdu gabe, badatoz 4 pilotariak, Aiala Gordon, Leire Oskoz, Natale Aranburu eta Olatzin Sausti. Erdian Gipuzkoako Pilota Federazioko Jon Uria epailea dutela, badatoz 4 pilotariak. Jende aurreko aurkezpena egitera, Iturria bakartu mikrofonoa entzun dezagun eta ikus dezagun norentzat den estrainako sakea. Jaialdiari eta finalei hasiera emango dion sakea. Gorriak aurkeztu dituzte, Aiala Gordon eta Leire Oskoz. Urdinen txanda jarraian, Natale Aranburu aurrean eta
Eta Olatzin Sausti atzean, epaile-lanetan ariko denare aurkeztu dute, Jon Uria. Eskua luzatu die Uriak lau protagonistei, honenak irabaz dezala, zortea opa eta ea epailearen txapak nori ematen dion sakea. Sakea gorri, urdin barka, sakea urdin. Natale Aranburuk aterako du lehendabiziko sakea. Eta mikrofonoan egin beharreko hasierako lanak eginda ona etorri zaigu gure komentario postura etorri zaigu. Gaurkoan iritzien baie izango dugun Jera Iturriaga, Jera egunon. Egunon. Finaleko eguna, finalak beti izaten dira egun garrantzitsuak, tentsioa nagusi izaten diren egunak izaten dira finaletakoak eta gaur ere tentsioa izango da nagusi. Gazteak ditugu hemen lau pilotariak, Aiala, Leire, Natale eta Olatz eta zer nondi joan daiteke finala? Bai, nik uste baietz, ez? Egun handie da gaurkoa, denak egon nahi zuen Zumarrako final hontan, eta bueno, promozio mailako gaina gaztetasun horrekin nik uste urduritasun hori horreukiko duela, eta ea zeineko kudeatzen duen hobeki, ez? Ibarrolak jokatu du hauen arteko partidan sailkapen ligaskan, pasaden astean ezin izan zuen nahi izanek Azpeitian izan, eta bere tokia Natale Aranburuk bete zuen, eta baita ongi bete ere, eta gaur hemen egoteko txartela lortu zuen Lazkaoko pilotariak, nondik joan daiteke finala? Bai, nik uste partidu handi intzula Natalek, ez? Eta merezimenduz daola goaingo final hontan. Eta bueno, nik uste partidu irekie daola, ez? Gorrik txapelketan zehar erakutsi due bikote oso sendo osatzen duela. Aiala aurrekalde hortan oso bixie da eta eharki bukatzen ditu tantoak, baina kontrarare Natalek eta Olatzek antzeko erakutsi du, ez? Olatz atzean sendo eta Natalek aukera dunen pilotari eman da bizibiliz. Ordunik partidu oso iriki ikusten dut. Oskozek ere asko ematen dio pilotari eta luzatzea gustatzen zaion pilotaria da. Bai, Leire nik uste atzen oso sendoa hitzen dela, ez? Kostaingo zaioa berari minitea, dena eramaten duen pilotari delako, eta hor sendotasun handi erakusten du. Lehendabiziko tantoa Aiala Uriarte Gordonek bukatu duela ikusi dugu, luze kantxar dira moztuta bien tartera, eta ezin izan dute, ez Natale Aranburuk ez da Olatzin Saustik ere pilota horretara iritsi eta jaso. Eta lehendabiziko tantoa Loiutarrak eta Arraiztarrak lortuta atera du sakea bigarrenez. Aiala, Gordon, Bizkaitarrak, txapelketako Bizkaitar bakarra promozio mailan, maila nagusian ere bada beste bat, izan da beste bat. Ainhoa Ruiz de Infante, baina promozio mailan Bizkaitar bakarra, kasu honetan tantoa bukatzen ahalegindu da, baina txapak eragotzi dio eta lehendabiziko tantoa urdinentzat. Bana. Bai, jokaldi zaie zen, ez? Hor txokoan uzten saiatu da, eta txaparalde indio, eta hori, ez? Aurrelari, horri biliko due elkarren arteko lehia bitzi hori, eta ea zein nagusitzen den. Laurak ere oso gazteak ditugu, 15 urte dituzte Leirek, Natalek eta Olatzek, eta gazteagoa da, urtebete gazteagoa. Aiala Gordon 14 urte baititu, eta sakearekin nahasten ikusten dugu Natale Aranburu, lehen sakea kantxa erdira atera du luze, eta hau ere luze, baina toki txarrera oso, zabalera, eta gura eta ateratako sakea zabalaldera. Bai, seinale ona, ez? Final baten eta bigarren saken zabalea atrebitzea sake luzea ikea esan nahi doa konfiantzakin sartu dela partidun, eta ongi ikusten dula, ez? Bere burue. Aurreko ere luze atera du, kantxa erdira ordea, hau zabalera, eta kasu honetan luze, bosteter dira, baina ezkerpareta ukitzeko xedearekin, konfiantzaz ikusten dugu Natale Aranburu, gauzak nola eta norantz jokatuta egin behar diren ondo daki, eta hori egiten ahaleginduko da, planteatutako eskema hori jarraitzen ahaleginduko da partida osoan zehar Lazkaoko pilotaria Natale Aranburu, eta kasu honetan berriz ere, tanto amaitzen saiatu da, baina Zabaldeko txapara joan zaio. Bai, nik uste argi ekarri dituela ideiak, mugitzen pilota alde batetik beste hasi dela, eta bueno, goengoan Zabalea joan bazaio ere, ongi botatako jokaldia izan da, ez? Bina, momentuz, lau tanto jokatu dira, alde banatara joan direnak, bi Gordonek eta Oskozek egin dituzte, beste bi Aranburuk eta Intxaustik eta bi ez ezik, hirugarrena oraintxe lortu dute, Aialak eta Leirek zabaldu du pilota zabaltzen saiatu da Aranburu, baina kontrakantxara joan zaio, gehiagi zabaldu du eta. Hiru eta bi. Batzutan urduritalsun horrek ere pixkoat presaka jokatzeak hartzen du, eta nik uste pixkoat tanto batzuk peloteatu eta lasaitasun pixkoa gehiago hartzen duenen, zuzen xeo, ibiliko diela.
Sakea ezkerparetara, Aiala Gordon loiutarrak, erantzunik gabe geratu da Olatzin Saustik. Ezin izan duelako jaso, 4-2. Sake ona izan dagoengoa, ezkerparetan earki sartu dio, eta normalen Olatzek bagolakoak ere nahiko ongi ematen baditore, bagoengoan tanto ona, ez, Aialan sake horrekin. Eta Botilleroek lan egin beharko dute gaur. Hor aulkietan badude, alde batetik Ismael Oskoz Leireren aita, bestetik Enerizarri eta Natale eta Olatz animatzeko. Eta haien lana garrantzitsua izango da, gazteak geratu eta arnasa pixka bat ardezaten une egokia aurkitzea, haien menpe egongo delako, hainbatean. Bai, azkenen beharrezkoa, ez, eukaina oso gaztek die, kanpotik beti partidue hobek ikusten da, erabaki zuzenak kanpotik hartzea errexagoa da, eta gaurren ikuste Botillorak beraien lana eukiko duela, ez. Beste tonto bat jokoan, bitarditik Leire, Aranburu, zabaldu, kantxa erditik zabaldera eginda pixka bat, oraingoan atzera, Leire Oskoz, hiru terditik, luze, alik luzen erabili nahian pilota, eta 5-4 era berean luze erantzun dio, Olatzin Saustik, oraingoan laburxiago Leirek, eta are aurrerago bideratu du jokoa Olatzek. Gerria sartuta bizi-bizi, indarrarekin eta abiadurarekin. Leire Oskozek eta hor jasotzeko zaila zen pilota hori. Txapara joan zaio Olatzin Saustiri, 5-2, tanto hau ere, gorri jauzi da. Bai, nik uste hor pixko bat joku aldatzeko jesten hasi dela, normalen ongi jesten do, baina goengoan txapara joan zaio, ez? Nik uste pixko bat urdinek presak ikusten ditotela, pixkat adrenalina horrekin, ez? Azkenen batzutan horrek pixkat presak normalen jokatzen duzuna, baino presak jokin jokatzek hartzen do, eta pixko bat horixe falta zaioa igual urdinei, ez? Pixkat temperatura hartu partiduri, eta temple gehixiokin jokatzea. Pilotalekuaren ezaugarriak ez ditugu komentatu, azkarra da, lur biztia dauka, ederra ikusteko, baina jokatzeko zaila. Bai, desente ateratzen da, eta bizitasun horrek normalen miniten doa, ez? Baina, nik uste pilotak ere egokik aukeratu zituela, aitzaki gabeko pilotak diela, eta alde horretatik arazoik ez duela eukiko. Atera egiten da pilota hau eta arroa da, botea badu. Bai, guain ikuste hori, ez? Tanto ongi jokatugatik, gero horren ikuste Olatz ezkerretz sartzeko pilota hortan eskuinez jarri dela, pixkoat urduri ikusten diela, ez, hasiera hontan, eta hori, lehen aipatu duen bezala, Botilloren lana hoixe da, eta guain, Eneritze kasu hontan ikusten momentu egokin gelditu dituela, ez. Atzera egindako lehendabiziko tantoa izan da, Aiala Gordon loiutarrarentzat, eta Botilloek lan hori egin behar dute, ederki egin du orain Eneritz Arrietak, partida pixka bat oztu eta horrien bola da etete aldera, 6-2 markagailuan, hori ez da zuzena, 6-2 da errotuluetan ipini da, baina bi dituzte, hortxe, zuzendu digute gure lankideek, guk abertzimendua eman eta bere ala, 6-2, benetan azkar eta ideiak garbi dituztela ekin diote partidari. Aiala Gordonek eta Leire Oskozek, eta bide beretik. Segitzea izango da haien helburua, sake luzea 5-2 bikain eramana, Olatz Insaustik, moztu eta abiadurarekin. 3-2 ezkerrez eraman, Aranburuk, pixka bat gainera etorri zaio Leireri, baina jaso, moztu, arro xamar, baina horrere abiadura ezarririk pilotari. Gordon, zabaldu egin du pilota, Aranburuk bildu, moztu, Leire Oskozek, ez du behar beste eta ez da nahi beste gozatu ere, berriz ere moztu, jaso Aranburuk doi, iritsi egin da pilota hartara, Gordon atzera oraingoan Leire Oskozek, hemen bada, Zumarragan beste saribenak eta ekitaldiren bat, eta gertaliteke bi ekitaldietako soinuak eta megafoniak nahastea, beraz ez kezkatu ikusentzule, hor gainera etorri zaio pilota Olatzin Saustiri, jarrita zegoen, baina azken unean hankak aldatu behar izan ditu posizioz eta ez din izan du jaso, eta beste tonto bat, gorrien aldera joan dena 7-2. Bai, nik uste gorrik oso seguru bai dela, ez? Lasa ikusten zaie, beraiena
ongi inez ideiak argi ekarri ditu pilota lekura, eta lasaitasun horrekin ongi eramaten nahi dela partidu ez. Urdine urduri xego daude, eta urduritasun hori nabaritzen nahi zaie ez. Eta momentuz, 5 tanto jarraian egin dituzte, baina Aiala Gordonek egindako huts hau baliatuta lortu dute bolada moztea eta berriz ere saskirainoko bidea egitea Natalek eta Olatzek 3-7. Bai, nik uste partidu pixkat lehengo asten gertatu zen bezala Natalen eskutan daola, esango nuke ina handi baten, ez? Natalek ritmo handia jartzen dio, jokaldik erkiken ditu, eta pixka partidun sartzen bada eta pelota ongi mugitzen hasten bada, berriz partidun sartzeko aukerak izanen ditu, ez? Orduan, pixka bat bere baitan esango nuke daola. Aranburuk abiadura eman ohi dio pilotari eta gainera aurrealde horretan bizi darabil pilota eta tantoa bukatzeko helburua izan ohi du beti, ea finalak berez sortzen duen tentsioak utzi egiten dion, badakigu zaila dela, baina bere ohiko jokoa ekarri beharko luke. Gero gauzatzeko aukerarik izaten duen edo ez finalaren eta egoeraren menpe egon litezke eta urduritasuna kudeatzeak ere baduelako bere garrantzia. Bai, eta gero nik uste Gorrik badakiela horren berri ez, eta horregatik ikusten da aldeen guztitan Natale jokoz kanpo uzten saiatzen nahi dela, Olatz asko kargatzen nahi dela atzekalde hontan, eta nik uste horrekin emine egin nahi dela ez. Eta Urdine plazaratutako pilota hau askoz motelagoa da, eta ikusi dugu Natale Aranburuk aukera izan duen lehendabiziko momentuan sartu dela aidez, eta gainera sartu ez ezik errematea egin eta tantoa bukatzea lortu duela, 4-7. Bai, oso jokaldi zai ezen ez, atze xamarren zeon, 3 kuadrotik gantxot sartu da eta ikaragarria da indun gantxoa. Eta gainera, hankageldian jo du. Hori da, hankageldian eta 3. kuadrotik gantxo bikaine sartu do, baina nik uste da pixkat inberduna, ez? Azkenen esaten eginen bezala pilota gainetik pasatzen nahi zitzaioan, orduan, aukera dun bakoitzen, badaki berake bere aukera baliatu behar dula. 4-7 beste tanto bat jokoan, atzelariak ditugu orain artean protagonista, orain txartuko da. Aiala Gordon, moztu, irutik Natale Aranburu, eraman, hortxe du beste tanto egiteko aukera bat, Aialak, atzera, jarraian Olatzin saustik, ongi, Leire Oskoz, pilota garbia Antzuolarrarentzat, luze, 3-3 laurdanetik, kantxar dira, Oskozek, berriz ere sartu egin da Olatz, moztu, Oskozek ezker paretara gerturatuta gainera, jaso, insaustik, moztu, Gordonek, ederki, Olatzin sausti, atzera, Aiala Gordonek ezkerpareta ukitu ez ezik, tantoa ezkerparetan egin nahian. Olatzek gerria sartu dio eta ongi atzeratu, ezkerparetara arrimatuta gainera, tantoa bide horretatik etorri zaie Nataleri eta Olatzi eta 5. aia da Goierritarrarentzat eta Antzuolarrarentzat, 5-7. Olatzek pilotak da bikaino guengoan ez, ezkerparetan ederki sartu do pilota hori, eta tanto polite lortu do. Nik uste horrek Olatzerire konfiantza emango diola, hasierako urduritasun hori pixkoat atzen uzteko, eta guain bete-beten sartu diela berriz partidu. Sake pozoitxua, Natalek ateratakoa, oraingoan moztu, bizi, zaio aterazkenean, baina moldatu da Leire Oskoz jasotzeko, atzera gero, Natale Aranburuk, lauterditik luze, Ibilan aian pilota, Oskozek, hor ez du behar beste arrotu eta behar beste gozatu ere esango nuke ez duela egin. Olatzin saustik, baina tira, tantoa amaitzeko beste ez da izan, nik uste kezkatuta geratu dela pilotaka horrengatik, baina tira, tantoak jarraitu egiten du. Oskoz, 3 atzera. Laura etorrita, txika bat, gerturatuta, Olatzin saustik. Kantxar dira. Gordon, ederki moztu du Natale Aranburuk, hortxe zen Leire Oskoz. Zabaldu Natalek, hortxe da Aiala Gordon. Kantxar dira. Atzera. Natale Aranburuk, Leire Oskozek ere jaso. Olatzin sausti, moztu. Karri ahal izan du Leire Oskozek, txokoan orain Natalek, iritsi eginda. Oskoz, Natalek berriz ere txokora, orain goban Aiala biatu da. Zabaldu. Moztu Natale, bildu, hobesan da.
Ezker paretara, Gordonek atera egin zaio Olatzi, barruan alda, ez kanpoan da, Jon Uria epaileak. Eskua, altxatu egin baitu, eta zortzigarren naia da, Aialaren zat eta Leireren zat, 8-5. Bai, tanto bizi-bizia izan da, aurrelarik tikitaka bizin ibili die pilotari emanez, eta guen, Olatzek gehiegi zabaldu du pilota hori eta kanpora joan zaio. Galdutako bigarrena, barruan izan ote zitekeen pentsatu dugu, baina kanpoan izan da gutxigatik, baina kanpoan egin du jagia pilotaka da horrek, sake luzea, 5 dira eta ezker paretara arrimatua. Bikain, eraman Olatzin saustik, Oskozek jaitsi, ongi. Natale Aranburu, zabaldu arain Oskozek, eta tantoa bukatu gainera. Helburua garbia zen, zuloa tantoa egiteko bezain handia zen, eta dotore aprobetxatu du, Leire Oskozek, 9-5. Bai, Leire, horre, entrenamentutan aurrene askotan ibiltzen da, aurrelari bezalare jokatzen do batzutan partidutan da hori nabaritzen da, ez? Gero aurrekalden aukera donen osongi bukatzen do tantoa, abile da, eta guain arki baliatu do ezker gantxo horrekin tanto bikaina egiteko. 9-5 berriz ere badatoz aurrera Aiala eta Leire, bi tanto egin baitituzte bata bestearen jarraian, bata besteari lotuta erreskan, beste tanto bat jokoan, kantxa erdira moztu Natalek nik uste horre frontisaren guneren batean jo duena, non ez dion bat ere irtera honik egin pilotak, eta horre agian lekuzkanpo harrapatu du Leire Oskoz, baina moldatu da eramateko, tantoak 6 egiten du, aurrean bizi-bizi darabilte pilota bi aurrelariek, luze-luze. Natale Aranburuk jaso Gordonek, oraingoan moztu. Lazkaotarrak, berriz ere aukera, Lazkaotarrarentzat, tantoa bukatzeko, kantxa erdira, Leirek eskatu dio, Aialari, eta ongi eskatu gainera oraingoan txokoan, horretara ere iritsi eginda. Arraiztarra, zabaldu orain eta lehen egin duen bide beretik bukatu du tantoa, nik uste Natale abiatzeko puntuan izan dela, baina azken unean laprast egin du, lurrera erori eginda, jausi eginda, eta Olatz abiatu bada ere ezinezkoa gertatu zaio lehendabiziko potean eramatea, 10-5, eta bigarrena hause lehengo bide beretik lortu duena Leire Oskozek, 10-5. Bai, oso ongi mugitu du pelota, ez? Azkenen alde batetik beste ibili ditu Gorrik, batzuk erasoan bestek defensan oso tanto politia izan da, baina lehen esan duen bezala, Leire aurrekalde hortan oso eroso sentitzen da, eta azkenen lehen indun bezala berak amaitu du tantoa. Eta Natalek zorte txarra hor azken instantean erori baita. Bai, hor pixkat irristito, eta uste baino gehiago zabaldu zaio, eta ez da iritsi. Sakez egindako bigarren akaso honetan Aiala Gordonentzat, 11-5 heldu dira Bizkaitarra eta Nafarra lanerdietara. Moztu da tanto bat, eta atzera joza beste bat egina dauka Aiala Gordonek, eta Sakez hautsi izan da bigarrena, galdutako 2 pilotarekin dago, eta berriz ere bat hor Sakera. Sakez bizi-bizia da, eta asko ematen dio pilotari Saketik. Bai, eta mine egiten nahi da Saketik, ez? 3 edo Sake sartu dizkion ikuste zuzenen, eta sartzen ez dionen zuzenen, gero bigarren pelotaka da ona gelditzen zaie Gorriri, eta nik uste guain erabaki ona dela urdinen aldetik pixko bat partidu berriz gelditzea. Eta berriz ere bospasai tanto jarraian egin, eta Eneritzarrietak aulkira karrarazte ditu. Natale eta Olatz apur bat lasaitu,
Lehendabiziko partidan arazoak izan omen ditugu mikrofonoekin eta tira, badirudi bigarren partida honetarako maila nagusiko finalerako konponduta direla eduki ditugun arazoak eta tira, ikusiko zenuten lehendabiziko partida Aiala Gordonek eta Leire Oskozek irabazi dutela 22 eta 14 nagusitu zaizkie Natale Aranbururi eta Olatzin Saustirik, komentariorik ez din izan duzu jaso, baina horrela joan dira lehenbiziko partidan kontuak eta jada hemen bigarren partidan jokatuko duten pilotariak prest ditugu jokatzeko prest pilotak saskian uzten jende aurreko aurkezpena egiteko prest, gorriz hariko dira Maili Barrokal eta Olatz Ruiz de Larramendi urdinez berriz egingo diete aurre Goiuri Zabaletak eta Naroa Agirrek eta badotoz jendearen aurreko aurkezpena egitera erdi-erdian Gipuzkoako Pilota Federazioko Jon Uria epaile dutela entzun dezagun mikrofonotik egingo den aurkezpena. Eta gaur ere, aurreko partidetan
Aurkeztu dituzte gorriak, Maili Barrokalde eta Olatz Ruiz de Larramendi. Urdinez Goiuri Zabaleta. Eta Naroa Agirre. Epaileare aurkeztu dute Jon Uria eta Badator. Txapagora ean hori egokitzen zaion lehendabiziko sakea ateratzea. Lehendabiziko sakea, txapadantzari gorri. Gorrezpan dago, bai, Olatz eta Mailiri. Egokitu zaien lehendabiziko sakea, Mailik aterako du beraz. Jera Iturriaga, lehendabiziko partidan ez omen dute, gure ahotsik jaso, bigarren honetarako konpondu beharreko kontutxoa konpondu eta ahotsa garbi heldaiteken ikusentzuleen etxeetara, egunon Jera. Bai, egunon. Eta tira, bigarren partida hau, maila nagusiko finala, bibikote Altxu eta Handi, nondik joan daiteke, ze pronostiko egiten diozu finalari? Zai da pronostikoa ez, ikuste bibikotek txapelketa hundi egin da iritsi diela final honta, ligia guztintzear finalerditan erakutsi dueba nagusitasun haundie. Eta bueno, nik partidu oso irikie da hola esango nuke ez. Ikusi beharko da batez ere hasierak zer ematen duen, batzutan partidu nola sartzen den pilotari eragin handia izaten dolako, eta ikusiko duze bilakaera hartzen duen ez. Aurrez finala hasia bada ere aipa dezagun, bibikote hauen artean izandako aurrekaria, abenduaren 26an jokatu zuten bibikote hauek elkarren aurka Etxebarrin eta orduan Barrokalek eta Ruiz de Larramendik 22 eta 18 hartu zieten aurrea Zabaletari eta Agirreri, baina ordutik hona gauzak asko aldatu dira, bi finalerdi ere izan dira tartean, Mailik eta Olatzek joan den astean Iruñeko Labriten Maite Mujika eta Naroa Etxekolonia utzi zituzten aukerari gabe, 22 eta 11 irabazi zieten Etxekoloneari eta Mujikari eta Zabaletak eta Agirreak berriz Azpeitiko Izarraiz pilotalekuan lortu zuten horretarako txartela, gaurko txartela Ruiz de Infante eta Orbegozo 12 tantoan laga eta gero eta kasu honetan finala hasi eginda. Naroa Agirrek galdu duen pilota bat izan da lehendabiziko tanto erabaki duena, bizi bideratu du atzera Maili Barrokalek eta 6 eta 4 denetik ezin izan du jaso Naroa Agirrek. Bai, eman indio pilotari ez, hemen atzekaldeen pisu hartzen du, lehen aipatu du pilotak leku oso azkarra dela, azpitik pilota ibilita asko ateratzen dela, eta nik uste goingoan emanda zijoan pilota zela, eta ezin izan du Naroak eraman. Lehendabiziko tantoa beraz Maili eta Olatzentzat, Mailik eta Olatzek finalerdiaz aparte sailkapen ligasiako beste zazpiak ere irabazita datoz, eta tira, gaurkoan horrek ez dakit konfiantzarik emango dien, aurreko guztiak irabazi dituzte, baina hemen 22 egiten ez dituenak ez du txapelik jantziko. Bai, alaxe da ez, azkenen horrek konfiantza seguro emango diela ez, partidu guztik aurreateatzeko, konfiantza hori ematen du, baina badaki final bat azkenen partidu batea jokatzen dela, eta oso desberdina izaten da ez, gaina giroa, momentue, eta bete-beteko partidu eukiko due. Bi bikoteak elkarrekin ederki uztartzen dira. Bai, nik baietz esango nuke ez, bi atzelari oso on, Olatz jotzailegoa izanagatik Naroa oso pilotari seguro da atze hortan, eta lan asko egiten duen pilotariak, eta aurrelarik berriz, Goiurik ikusi eta demostratu du txapelketa guztintzear berezkoa dauken habilidade hori tantoa bukatzen, eta Mailik berriz burue ez, pilotak adabakoitze nahi duen tokin jartzen du, eta horrekin emina hundie egiten du. Eta beste datu bat, iaz Azkoitian Maili Barrokalek lortu zuen promozio mailako txapela, Leire Galean horekin batera, eta maila nagusian berriz, Olatz Ruiz de Larramendik lortu zuen Madalen Etxegararekin batera txapelura, eta gaurkoan iaz garai izan zen pilotarietako bat behintzat txapeldun izango da. Ez dakiguna da, promozio mailako txapeldunak jantziko duen aurten lehen mailako txapela, edo txapeldun beran buruan jarraituko duen txapelak bigarren urtez jarraian. Bai, nik uste seinale ona dela ez, hor ikusten da atzetik datozen pilotarik oso indartsu heldu diela, etorkizun handiko pilotarik diela, eta hori da erakusgarri ez, iaz promozioan haitxu zienak gaur hemen lehenengo mailako final hontan ikusteko poza ematen du ez, batez ere guretzat ikustea atzetik datozen hauek oso indartsu datozela, eta gure erreleboa behintzat aseguratu da hola ez. Eta bereziki aipagarria Maili Barrokalek udaraz gerozik izan duen bilakaera. Bai, oso pilotari langilea da, lan asko indo gaur hemen egoteko, eta batzutan zorionez ikusten da ez, lanak bere sarie badula, eta final hontan egoteko
hoxe emango dio ez Mailiri. Bi eta huts momentuz Maili eta Olatz hasi dira aurretik. Atzelari segurua izatea zain Olatzek arrotu ere egiten du eta besoa luza egin da, kasu honetan luzatu eta pilota astindu duen bezala askotan jotzen du. Naroak kolpe gutxiago dauka eta behar bada lanik handienak berak izango ditu, Olatzi eusten. Bai, kolpez bai, baina gero oso pilotari da eta pilotari asko baztertzen du, ez? Orduan, bueno, minin dezak ere be pilota baztertuta. Eta tanto berogarri doa, Olatzek zabalean sekulako pilota jaso du. Eta oraingoan zabaldu egin du pilota Naroa Agirrek, Naroa berriz ere hortxe, Peter Dirutik atzera. 5 eta 4 ongi Maili Barrokal, toki zaldatuta, Olatz eta Maili ezin aurrera pasa. Olatz eta azkenean zabalera hutsalak hausi, tanto egiten ahalegindu da. Zestoarra, baina kanpora joan zaio 3 eta huts. Bai, ikaragarrizko defensa erakutsi du ez, tanto hontan Gorrik, Goiurik oso ongi mugitu du pilota, behin baino gehiotan tanto izateko moduko jokaldi egin da, baina Gorrik defensan bikain, Maili eta Olatz berare horra aurrekaldera iritsita, eta gero, Naroak zuloa ikusi du hor Zabalen, normalen oso ongi botatzen duen jokaldie da, baina goaingoan Zabalea joan zaio. 3 eta huts, 3 tantoak elkarren jarraian, elkarren segidan egin dituzte, Olatzek eta Mailik eta badatorsak Bergararra. Aurreko kuadroetan joko alai asko ikusteko moduan izango gara, asko sartzen baitira jokoan Maili eta Goiuri. Atzera, kasu honetan Naroa Agirrek tantoak segi egiten du, ederki luzatu du pilota. Hoi duen legez, Olatz Ruiz de Larramendik. Olatz berriz ere, bitarditik atzera. 5 Naroa, pixka bat geratu egin da pilota hori, baina aurrera etorrita bikan jaso du zestoakoak. Goiuri, 3 Zabalera. Ezker paretara gerturatu Maili Barrokalek, kantxa erdira moztu Goiurik eta gero atzera Barrokalek herria sartuz jaso Agirrek. Goiuri Zabaletak Zabalaldera zabaldu eta eskurik jaso eta ikusi ez dugunez. Barruan izan da pilotaka da hori eta lehen da biziko tantoa, 1 eta 3. Bikaine ez, azkenen, lehen ikusi da aurreko tantoan ongi mugitugatik pilota kosta intzaiola tantoa eta Gorrin defentsagatik eta guain, kasi perfekzioan ez nik uste etzela hortxe Zabaleko arrastoa oso gertu zeuken pilota horrek eta bikain indako ezker zeharraken tanto eharra lortu dula ez. Eta bere burua lurrera bota arren ezin izan du pilota hori jaso Maili Barrokalek, 1 eta 3. Torsakera, 13 urteko Leitzarra, Goiuri Zabaleta. Ezker paretara sartu, makurtu egin behar izan du gerria sartuta. Olatzek pilota jasotzeko, oraingoan Zabalera luze eta indarrarekin. Eta Naroak moztu, ezker pareta ingurura txoste egin dio pilotak Olatzi. Eta Eulatea rakatzeratu. Lautik garbiago, libreago. Naroa Agirre oraingoan jaitsi, naita jaitsita gainera Olatzek. Ekarri Zabaletak, Zabaletik Zabalera Mailik, ongi Goiuri. Olatzek hortxe izango du tanto egiteko aukera. Zabaldu, barruan da pilota hori. Moztu Zabaletak, txoste egin dio Olatzi, lehen jaso du oraingoan ezin. Eta moztuta egin duen lehen da bizikoa Goiurirentzat, 2 eta 3. Bai, Goiurin meritua handietan tontan ez, osongi jetxido pelota Olatzek pare bat aldiz eta mine indi horrankatara jokatuz, oso pilota zaiek eraman ditu, eta gero aukera eukidunen hor txosta bilatuz berak mine indo, eta nik uste meritua handiko tantoatea duela aurrea. 2 eta 3, aurrean asko sartzen direla esan dugu, eta aurreneko tantoetan ikusi ditugu joko mota horren adibideak, moztuta 2 tanto. Moztuta bata eta zabalduta bestea 2 tanto. Bukatzea lortu baitu Goiuri Zabaletak. Mailik atzean bat egin du, aurrean momentuz tanto hori gaztu egin, baina aurreko jokoa gustatzen zaiola badakigu eta tantoak amaitzen ahaleginduko da horretarako modua duen bakoitzean. Agirrek atzera, moztu azkenean atzera jo behar zuela uste duen, baina azkenean moztu. Zabaletak horrengoen bai atzera, Zabalaldera, manda doa pilota, ongi moldatu da Olatz Ruiz de Larramendi. Eta laurtenetik txokoan luze moztu, Naroa Agirrek, Zabaleta. Txokoan moztu. Zabaldu Olatzek, eta Zabaleko kuadro horiek zaindu ditzen eskatu dio Mailik Olatzi. Eta azkenean jaisten saiatu da Goiuri, baina txapazkira joan zaio, 4 eta 2.
Bai, nik uste bizi-bizi hasi diela, erritmon jokatzen ari die, batzutan zaile da, erritmontan jokatuta, jokaldik prezisio haundikin itea, eta, Goiurin kasu, berak badaki, partidu aurre atera nahi balin badu, berak asmatzea beharrezkoa izanen dela, pixkat gorrik indartsugoa dielako eta nagusitasun hori indarrez behintzat erakutsiko duelako, eta, ikusiko da zenbateaino asmatzen duen, Eta elkarri animoak eman eta eman bikote batean zein bestean, Maili Kolatzi eta Goiurik Naroari. Beharrezkoa, azkenen, hemen tanto oro elkarra animatzea, partidun bete-beten seitzea, garrantzi handikoa da, Ezker paretara hurbildutako sakea, txapara joan zaio erantzuna Naroa Agirreri, 5-2. Sake osona, txapelketa guztintzear Mailik erakutsi do sakea bikaine daukela, gaina asko aldatzen do, batzutan luze, beste batzutan azpitik, zabaleare sakatzen do, eta gaina ikusi da sake ona zela, Eta kasu honetan, gaur estrategia ekarriko zuen buruan. Kasu honetan ez dakit, estrategia ekarriko zuen, baina pasaren astean sakearekin asko nahastu zituen aurkariak eta gaur ere bai. Eta min egiten da, azkenean urduritasun hori saketik sartzen do, errestora ongi joatea behartzen zaio, eta guaine bat bizitxio bestea zabaltxio, min egiten do, orduan berak badaki hori, ongi baliatzen don jokaldi edo aurreneko jokaldi hori oso ongi erabiltzen do, eta gaur ikusi da min egiten hasi dela. Maili Barrokalek sakez lortutako bigarren tantoa izan da, aurreko biak ezker paretara, eta horrengoan kantxar dira luze, Goiuri bere toketik ateratzera. Goiuri gortxe izan dezake, agintzera pasatzeko aukera, moztu, bertan da Olatz eta bikain atzeratu. Lauterditik Naroa, luze, Olatz, iruzik. Eraman, Goiuri sartu egin da jokoan, moztu. Ongi, Barrokal berriz ere Naroak agindu dio, Zabaletari sartzedin. Egarki jaso, indarrezti joan pilota hori Maili Barrokalek gorengoan zabaldu. Moztu Mailik eta ezin jaso. Naroa Agirrek, 7 eta 2 moztu egindako lehen da biziko tantoa, Maili Barrokalek. Goiuri saiatu da, baina ez do berak nahi bezala moitu pelota, eta Maili ez da barkatzeko, oso argi izaten ditu partiduro egin beharreko lanak, eta guaine ongi moztuta pilota kada bikaine jo do, eta tantoa eharra lortu do. Eta botilleroak deitu ditu aukira Naroa eta Goiuri, 7 eta 2, tantoak ondo batzuk egin dituzte, elkarren segidan Mailik eta Olatzek, eta deitu egin ditu botilleroak aukira Goiuri eta Naroa, eta beste aldean Andre Aldaregi dute botillero, Mailik eta Olatzek. Nik uste momentu ona dela behartzuela urdinek, pixko bat, nagusitasun hori kantxan gorriei ikusten zaie osongi kantxaratu die, bakoitza beretokin, defentsan oso sendo Olatzek eman behar dionen eman da, eta defentsa lanetan ere ongi, eta Maili oso sartu partidun, eta nahi duen bezala mugitzen pilota hori, Urdinek presa geixo daukea tantoa bukatzeko, eta hor, utxe egiteik ez, baina, tantoa zuzenen lortzek rezto izan Goiurik, eta, momentu hona pixka partidu gelditzeko. 7 eta 2 momentuz, 5 tantokoa da Zuloa, eta Naroak Mailiri pasa bezain azkar, horrentxe pasadio pilota Naroak Mailiri, bator Bergarra sake ateratzera. Geagia egin eta ostera sakea. Eraman Naroa Agirrek, atzera gero Maili Barrokalek. Oste da 3 laurdenetik Naroa, ongi. Olatz, luze, atzera. Beso horri etekin atera nahiko dio, aldik eta luzen, ibili nahi izango du pilota. Eta alde horretatik, tantoa bide horretatik askotan amaitzen alegin duko da, luze jota. Atzera, Naroa Agirrek. Onda zifoan, abiadura bat zuen pilota gara horrek, baina hori moldatu da. Olatz Luis de Larramendi, berriz ere atzera Naroak bikain. Olatz luze, eta eman da gainera, lauterritik jeitsi, Naroa Agirrek. Jaso Barrokalek, ezkerrek kuadroak zaindu ditzen eskatu dio hor Mailik Olatzi, eta tantoa amaitzen saiatu da horrengoan Goiuri Zabaleta, baina txapara joan zaio, 8 eta 2.
Bai, nik uste Naroak tanto bikaine jokatu dola, pilota arrimatu dola eta pilota arrimatuz mine indola, eta horrek gero Goiuriri berari aukera sortu diola, baina goengoan dejada Zabalen iten hasita txapara joan zaio. Aukera garbia zen, Zabala bazegoen hor, mine egiteko aukera bazen Zabalean, baina txapara joan zaio. 8 eta 2, kasajera berriz ere, Maili Barrokal, 17 urteko Bergararra, 20 urteko Olatz Ruiz de Larramendi du zotekide eta aurkaria berriz, txapelketako gaztena, 13 urteko Goiuri Zabaleta Leitzarra eta 19 urteko Margo Agirre Zestoarra. Goiuri Zabaldo, eta tanto, biken Zabaldua kaso honetan, eta tantoa. Bai, goengoan ere ikusten da, arrisku asko hartzen dula Goiurik, gainen ateatzen dienen bikainek diela tantoak, baina arrisku handi hartu dugu gaine, txapa oso gertuzun pilotakada izan da, baina aldi beren bikaine Mailirire tantoa sartzeko hola bota beharra dago, eta goengoan lortu du. Eta 3 eta 8, materiala aldatzea erabaki duten, edo pilota berarekin jarraitzea erabaki duen, uste dut pilota bera dela, epaiak ezpaiz die Mailiri eta Olatzi deus jakinarazi, eta normalean pilota aldaketetan abixatu egiten dute epaiek. Zabaleta. Beste 8 bat pilota honek. Bai, nik uste aldaketa induela, gero pilota aukeraketan ere ikusi zen, Gorriek normala den bezala beraien golpea aprobetxatzeko pilota bizigoak hautatu zituztela, eta urdinek kontrara bitxikoat Goiurin errematerako abilezio hori aprobetxatzeko motelagoak, ez? Askoz motelagoa da, bestearekin konparatuta. Olatz. Antxardia, Zabaletak moztu. Mailik ere atzera. Naroa. Zabaletarik moztu. Maili Barrokalek ere bai, haitu berarekin, ongi jaso. Goiuri Zabaletak, atzera Olatz, Ruiz de Larramendik, ongi moldatu da hor. Naroa Agirre, Maili, oztu, izti. Irutik, ongi eraman. Agirre, Zabalo dira Olatzek, ero ezin Zabaletak. Mozten buruan zuen tantorik egin, 9 garrana, Gorrientzat 9 eta 3. Bai, nik uste pixkat presaka ikusten dutela Goiuri, ez? Normala da, igual lau pilotaritan gaztena bera da, holako final bat jokatzek, beste urduritasun bat sartzen do, eta nik uste pixkoat presakai dela, ez? Naroak atzen oso sendo eusten dio, nik uste partidun sartuta daola, eta Goiurik, naiz eta tantoak bukatzeko abilezio hori izan, pixka bat lasai egore jokatzea badaukela, ez? Eta Andrea Kaulkitik jarraitzeko, horrela jarraitzeko. Hogeita bidea luzea da, baina horrela jarraitu beharra dutela. Esan die Mailiri eta Olatzi. Ederki jaitsi du pilota, Naroak nahita. Olatz. Aiztoku egin zaio baina eraman, Naroak gaintzeko pilota. Atzera eta Zabaldera pixka bat, ongi. Olatz Ruiz de Larramendi. Moztu Goiuri Zabaletak. Aso. Olatzek, lautik Naroa. Maili, atzera, gertagarrak ere. Lautarrik, ekarri Naroak. Naroak atzakit orkoan lan handia egin beharko du. Berak kargatzea izango baita urdinen estrategia. Gorrien estrategia, barkatu. Bostetarrik, eta zaila jaso du oraingoan Naroak. Zabaldu, Goiuri sartuko da jokoan. Atzeratu, eta Mailiri pilota kendu. Zabaleratu zaila pixka bat. Olatzi txosta jota. Moztu oraingoan Goiurik eta txostak orain ez dio ahalbidetu lehen bezala pilota jaso zezan. Olatzi 4 eta 9. Bai, nik uste komentatu bezala, ez? Goiurik aprobetxatu beharra daukela Naroa oso ongi eusten nahi dela horratzetik. Naroa pilotan oso ongi jartzen den pilotari da, pilota ongi mugitzen duna, eta konfiantzakin ikusten dut Naroa, ez? Bete-beten sartu edo la partidun, eta Goiuri nik uste hori aprobetxatu behar dula, berake lasaixo aritzeko. Ederki eta bizti moztu du pilota Goiuri Zabaletak, 4 eta 9. Eta sake ateratzera dator berriz ere. Korrika txikian Leitzarra. Sakearekin hasten dituen laukariak badakigu jakin eta kasu honetan aurreko izan ez bezala Zabalera. Ezker paretara gerturatu du orain pilota Goiuri.
Hortxe aukera izan dezake keinu ona. Eta Naroak bikain probestua. Pilota atzera bideratuz, ekarri Olatzek, zaiak zuen baina ekarri. Moztu Goiuri Zabaleta, kantxe da Maili Barrokal, Goiuri oraingoan Zabalera, abiatu da Maili eta Jaso. Naroa ezkerdez, atzera. Olatz, lauterditik. Moldatu da, Naroa sortuko da berriz ere jokoan. Osoa, libeta gehien uzatuta atzera. Olatzek ere bai, oraingoan atzelariak. Protagonista, sartu egin da berriz ere jokoan Maili Barrokal. Berriz ere atzera, Naroa kargatzea izango da. Gorrien estrategia, berriz ere Mailik atzera, Goiuri sartuko daren jokoan oso atzera etorri behar izan du, baina moztu Olatzek aukera eta azkenean nik uste motz geratzen zaiola eta horrexegatik ezin izan duela Jaso. Bai, nik uste hori Maili indarrez zibiltzen naizela pilota, mina egiten naizen urdinek lauen atzetik zeuden bi pilotarik, baina hor ezkerpareta ikutzen duen Olatzek zailtasunek dauzke pilotari ongi jartzeko, baina nik uste ez diola oso ongi hartu ezkerpareta horri nola ateratzen den pilota, eta pare bat holaxe utxein ditu ez. Eta hoxe, berriz urdine bete-beten sartuko die partidun. Kasu honetan, Andre Aldaregiak erabaki du, partida geratzeko unea dela. Eta deitu ditu, bere bi pilotariak Olatz eta Maili aukira. Eta hortxe dira, txegan otillero bien atillerazpenak entzuten. Gaurko honetan Maila hori baino atzera eseago dugu, eta ez din izango dugu garbi entzun otilleroek pilotaria izterra esaten dieten, baina berriz ere aukien dira. Hau pilotariak joko eta partida eteke erabaki ditu Andre Aldaregia otillero. Bai, nik uste momentu onare bai ez, hor naiz eta nagusitzen naizien partiduko tarte baten, pare bat utxein da hurbildu intzaizkielako markagailun, eta urdinek berriz konfiantza hartzeko ez. Montitu dira, atxedan zatetik lau pilotariak. Sakea Goiuri Zabaletak aterako du, gaurkoan mikrofonoekin arazoak ari gara izaten, eta ez dakit etxera nola iritsiko zaizuen seinalea, lehendabiziko partidan traketxantxean iritsi zaizue, eta bigarren honetan gutxienez zerbait heltzea lortzen dugun horrari dira. Gure lankideak soinuaz ardura dutenak, soinuaren ardura dutenak ahalegindu eta ahalegindu, baina tira. Behar bezala heltzen da, berriz ere Zabalera sakea Goiurik. Erantzuna asko gaiztotu zaio Naroari, baina Jaso, eta horrengoan atzera Maili Barrokalek. Naroa bostetik. Ederki gaiztotu du eta lehen pasazaion antzera, horrengoan ere hoi baino edo espero baino laburxiago geratu zaio. Olatzek. Bai, pilotare moteltxegoa da eta horre ezkerpareta ikutzen duen lehenago erortzen da lurrera, eta guain hoixe gertatu zaio ez. Espero baino askoz gutxi ibili da lurren pilota hori, eta beste tanto bat urdinentzat. Materiala motelagoa dela ere kontuan hartu behar da. Bai, azkenen bakoitzan ezaugarriterako holaxe aukeratu zituen pilotak, nik uste aukerak eta hortan asmatu zuela, eta guain ikusten dela aldea ez. Izi moztu, Maili Barrokalek, eta kasu honetan Goiuri Zabaletak azken 3 tantoetan Zabalera ateratzea beliberatu du. Naroa, aurrera etorrik da, lauterdik atzera, besoa luza egin da. Indarra, besoan duen indarra alik eta gehien aprobetxa dezan. Zabaleta horrengoan sartu da jokoan, Zabalera, barruan da. Maili Barrokalek, atera da pixka bat, ezkerparetatik, txokoan. Zabaletak, Jaso Olatzek, Naroa gaukera izan dezake, tanto bukatzeko, zabaldu, bertan da Maili indarrez joan pilota, baina presten hor Maili Barrokal. Olatz, atzera, eta hau ere, hori baino eta espero baino motzago geratu zaio, laburtsiago geratu zaio. Oso honetan pauso bilatzera egin eta besoa luzatu zantoari jarripena batea. Erabaki, Olatzek. Goiuri berriz ere Zabalean. Zanto egin nahi, mine egin nahi, Zabalean. Atzera Mailik, aurrera torri da Naroa, eta aurretik atzera, lauter dira. Bat aurrera, egin behar izan du horrengoan Olatzek, Goiuri, moztu, Olatzek agindu dio Mailiri, bera sarda din, sartu egin da, Naroaren pilota egokia, moztu, Jaso, Mailik atzera horrengoan Goiurik, eta biak buruz gain pasa ditu, erdialdera zijoan
Olatz Ruiz Larramendi eta ez Inamia zitekeen eta Maili Barrokalek ere oso urruti izan du pilota eta eltzerik ere ez du izan. Bai, Bergarrak eta tanto atzean eginda. Bukatu du Naroa Agirrek. Tanto ona eta gorra, ez? Hortxe defentsan ibili behar izan duek kasu honetan Gorrik, Goiurik horre txokoan indako dejada batekin Olatz oso aurrera joan behar izan du pelota hori eramateko, eta goengoan Naroak bikain, ez? Nik Naroa hasieratik komentatu dut, baina oso sartuta ikusten du partidun, eta hurbildu badie, hemen 7. tantontan ikuste pixkat bere meritua izan dela, ez? Eta ikusten da pilotakada bakoitzan nora jo oso garbi dutela, biek, bai Goiurik eta baita Naroak ere. Bai, hoi da, ez? Beraiek, oso pilotarik die, kantxan ongi jarrita egoten dien pilotarik, eta oso bikote sendoa osatzen duena. Zabal aldera Goiurik, horrengoan dejada txokoan Barrokalek iritsi egin da Goiuri eta Maili utzi egin dio. Olatzi, berak aprobetxaz ezan, osoan gordeta duen indar guztia. Zabaleta, moztu, eta ez ingaso, kasu honetan. Maili Barrokalek eta asko gerturatu zaizkie. Gorriei, Naroa eta Goiuri. Bai, nik uste guain urdinek konfiantza gaitxo hartu duela, Goiurire hobeki aukeratzen nahi da pilota, zeinei eman, zein baztertuta zeinekin jokaldi egin. Hori nik uste pixkoat Naroa meritu ere izan dela, berak sartu duelako partidun, lasaitasun hori emanez, eta Gorri kontrara pixkat guain urduritasun horrekin, ez? Pixkat urdinen zuloan erorita, eta ikusiko da ze bilakaera hartzen duen partiduk. Eta kasu honetan, bi urdinak etorri dira ona zapatazola guztitzera, ez dakit, zerbait igarria izango ote zuten edo ez. Baina dira, guzti egin duzte zetasun pixka bat ere egon liteke kantxan. Ba, nik uste ongi daola kantxa, ez? Egia da, batzuk pilotari batzuk ohitur ere baduela keinu hori iteko, baina, ez zaie, parteko zailtasunik ikusten. 8 eta 9, tanto garrantzitsu hau, bigote batak berriz ere partidaren ekimen har dezan, edo oraingoan indarrean diren Goiuri eta Naroak indar hori eta al hori aprobetxatzen jarrai dezaten. Olatzek Zabalera dejadan, aita botatakoa, iritsi egin da Goiuri, atzera Mailik, Naroa dator, irristu egin du baina gaso egin dut askobarrak, atzera Mailik eta zutik jarri eta bere ala berriz ere korrikaldiari ekin behar izan dio Naroa Agirrek. Zabaleta, atzera, hau eta lau planetik, jarria jaitsi behar izan du, horre Olatzek iritsi egin da Zabaltze horretara Maili, Olatzek oraingoan atzera, kanporantzko efektu egin dio pilotaka horrek Naroari, baina moldatu da, hiru tarditik Naroa jaitsi, bertan da Maili Barrokal, eta Maili joko lasaitze aldera, atzerantz bideratu du, moztu berriz ere Naroak, atzera Maili Barrokalek, Zabaleta lautarditik, ireki, arro, moztu, ezkerpareta ingurura Mailik, ongi moldatu da Goiuri, eta besoak arkatu da bikain, aprobetxatu du bere indar guzti hori Olatz Ruiz Larramendik, atzera Eulatearrak, lautarditik Naroa, bikain moldatu da, berriz ere hirutarditik Olatz, atzera. Aurreraka dator Naroa, laugarren kuadrora, moztu, piztu moztu gainera. Atzera Olatzek, Goiuri sartuko da horren jokoan, Zabalera. Ongi Maili, dejada, txokoan Goiurik, txapara joan zaio, 10-8. Bai, nik uste oso tanto gorra izan dela, defentsan, erasoan, lau pilotarik bikain ibili dela, eta azkeneko aure oearki botatako dejada izan dela, baina batzutan txapare hortako izaten da, eta goengoan txapara joan zaio, ez? Eta ulkira datoz lau pilotariak, tanto gogorra izan da, eta pilotakada asko jo behar izan dituzte. Eta partida ere luze doa, eta gogor 28 minutura bidean partida. Goiuri Zabaletak egindako azken akatxonen ondoren, berriz ere sakea. Lortu dute sakea izatea, lortu dute Mailik eta Olatzek. Orain artean pilotariek egindako zenbakiak errepasatuko ditugu. Mailik lau egin ditu, bana atzera eta moztuta, eta beste tanto bisakez. Olatzek egindakorik ez, galdutako bi pilota. Goiuri galdutako 5 eta egindakoak ere mordoxka bat, 2 zabalduta, 3 moztuta eta bat atzera jota. Eta Naroak egindakorik ez, galdutako bat, baina bereziki sendotasuna kasu honetan
urdinengan biek jartzen diote partidu hori, Naroak ongi usten dio eta Goiurik ere sartzeko aukera duenean ikusten dugu kikiltzen ez dela eta sartu egiten dela. Eta gorriak ere bikainari dira kantxan uztartzen gaurko final honetan. Bai, nik uste lau pilotarik maila eharren nahi diela, ez? Guain fisikoare jokoan sartuko da, partidu gorra die, lau pilotarik eharki nahi die, eta ikusten da tantoak ere gortzen nahi diela, eta ikusiko da mendik aurrera fisikokire nola erantzuten duen, ez? Eta oraingoan adierazgarrian Naroak Goiuriri egin dion kenua, benga bai, eta jarraitu beharra dutela, galtzen doaz. Baina tanto bi besterik ez dira eta bai, jarrai dezaketela eta oraindik ere partidari buelta eman diezaioketela. Bai, sartu die partidun bete-beten, hasieran pixkoat gorri joanagatik markagailun eta guain ikusiko du berriz pilota aldaketakin eta Mai sakera dela eta kadatxoa lortzen duen edo ez. Sake pozoitxua benetan Mai Barrokalek atera duena. Asko gaizto du zaio Naroa Agirreri eta azkenean zestoarrak ezin izan du jaso. Lanerdietara iritsi dira beraz, Zolatz eta Mai sakez egindako 3. tantoa Bergararrak, 17 urteko Bergarar gazteak. Eta jada 11 eta 8 eta denborarik bat ere galdu gabe badator berriz ere Mai sakera. Sonetan laburrago, baina gaizto aurrekoa atera duen bezala eta ezin gero Naroa Agirrek pilota hori bildu, 12 eta 8, orain artean egin dituen 2 tantoak, hauxe laburxiagoa, bestea luzean txean jota. Sakez egin ditu Maiek. Bai, lehen ikusi da saketik arrisko handi daukela Maiek, pilota aldaketakin batea sakeare rekuperatuta mina intzezakela, eta kasu honetan bi sake sartu ditu segidan. Eta kasu honetan, bizi, eta lehengo toki bertxura 6 eta 4 denera, gerrian makurtu behar izan du Naroa Agirrek pilota jasoko bazuen, baina ezin izan du jaso. Eta 12 ez ezik beste tanto bat ere badute, 13 ere badituzte Maiek eta Olatzek, eta sakezari da partida buskatzen Barrokal. Bai, nik uste oso sake onak izan diela 3 ere, hemen 6,7 kuadro hontan asko emandako pilota, osea, velozitate handikin etortzen dela, eta karga handi hartzen dula, ez? Eta sakez jada 5 ditu, Mai Barrokalek eginda, eta egindakoen zaku hori, Puzten saiatuko da hemendik aurrera Bergararra, luze jokatu dio gainenkatara Goiuri Zabaletari eta oraingoan Maiek Olatzia egindu dio, bera sartze din. Ongi moldatu da Naroa Agirre, berriz ere Olatz aurre aldetik, bitartitik atzera, 6 eta 4 denera, bikain Naroa, ia zazpian zituen oinak eta oso atzera joan den pilota bikain. Eraman du zestoarrak eta kasu honetan Maiek gaiztotu egin dio pilotatzean Naroari eta Naroak ezin izan du jaso, 14. beraz, Barrokalentzat eta Ruiz de la Ramedirentzat, 14 eta 8. Bai, ikusten da pilota honekin miniten duela, golpe handiko pilotarik die Mai eta Olatz, eta bixi dabilki guain berriz pilota, eta esan duen bezala, pilota aldaketakin takadatxoa, ez? Eta nik uste berriz botilleroan lana zela, eta ongi gelditu dituela, momentu honen, urdinek pixko bat partidu hausteko. Atzera Maiek egindako 2. tantoa izan da, sakez ari da bereziki partida hausten eta partidari eurei konbeni zaien forma ematen, baina beste errekurtso batzuk, beste baliabide batzuk erabilita, baditu beste tanto batzuk eginda, sakez esan bezala 5, baina baita beste 2 atzera jota eta beste bat moztuta egindakoa ere, zenbaki ikaragarriak dira orain artean Barrokalek pilatu dituenak eta sake horretan gakoa dago. Eta sakea gaur partida usteko baliabide nabarmena eta nagusigarria izaten gorrien kasuan. Bai, txapelketa guztintzearrez, baliatu do sakea eta aprobetxatu do, ez? Eta gaur ikusten da mine ite nahi dela. Baina, kontrarare Goiurik berdin, ez? Goiurik sake harrapatzen dunen eta saketik ere mine iten badaki. Orduan, nik uste urdinek tantoa lortuko balu eta berriz pilota aldatu, berriz partidun sartzeko aukerak inongo liekela. Zabaleta. Oztu, oso honetan berriz ere aurkariak naste aldera saketik Goiuriri egin dio min eta hanketara jokatu dio Goiuriri bere tokitik ateraz, Leitzarra Barrokalek atzera 3 terditik Naroa Agirre, gainera etorri zaio pixka bat eta ezin izan du jaso 15 eta 8. Bai, nik uste bukaeran posturez aldatu dola, azpitik jo beharreko pilota saietxetik hartu dula eta pixkoa zabaltzen hasi denen bera joan zaiola, ez? Eta berriz ere, bi botilleroek
adierazpen bera jarraitzeko eta baietz tantoa egin dezaketela, kasu honetan beharrezkoa lukete tantoa Goiurik eta Naroak bolada eten da ezaten. Bai, lehen partidu hasieran gertatu den gauze bera, ez? Azkenen tartetxoa iriki de partidu hasiera hortan, saketik maiek mineinez eta pilotari abiadura handi emanez, eta guain egoera beren egonagatik, lehen ninduen bezala buelta ematen saiatuko die. Oraingoan bizi eta motz atera du Barrokalek, Ruiz de Larramendik atzera. Bostetik Naroa, ongi moldatu da, Olatz. Goiuri atzera, barruan da, eta toki txarrera, ekarri alata guztiz ere. Olatzek bueltatu da bere tokira, Bipar eta Goiurik, eraman Maik, aurre aldea libre da, baina kurritzera hortxe joan zaio, laguntza ematea. Olatz, Mairi, bost eta laurdenetik ongi Naroa Agirre, Barrokalek atzera, seitik Naroa, ongi. Horriak aginte makila hartuta, horriak ari dira agintzen, Bipar eta saiatu da, Bipar eta azmina egiten eta urdinek hartzezaten tantoaren ekimena Goiuri Zabaleta, baina gero azkar zuzendu diete. Agintaritza Barrokalek eta Ruiz de Larramendik, Maili, atzera. Itarditik, luze pilota joz, ongi Naroa bostetik, atzera, Ruiz de Larramendik, bosteterditik Naroa, seian zaitu denoinak eta azkenean bosteterditik etorri da, pilota jotzeko eta nik uste Olatz jaisten saiatu dela eta txaparra joan zaio pilota. Bai, nagusitasun handiz jokatzen ari ziren tantoa, Goiuri oso aukera gutxikin aurretin sartzeko, Naroari kargatu dioa tanto ia guztie, baina Naroak horratzetik oso ongi erantzun die, eta azkeneko ondan, pixkoa pilota jesten hasi denen, txapara joan zaio, baina nik uste ongi botatakoa zela, zuloare bazeola hor txokoan, eta goengoan, ez do suerteik izan ez. Olatzek galdu duen hirugarren pilota izan da honako lan handia egiten ari da, eta atzera asko jotzen, eta atzean agintzen ari da Naroa Agirreri bizkarra erakutsiz, eta bere jokoa horixe denez hori egingo du. Gaurkoan partida osoan zehar, aurreko partidotan egin bezala Olatz Ruiz de Larramendik, eta kasu honetan sake hartu dute berriz ere urdinek, eta tantoa sake egin du Zabalera jota Goiuri Zabaletak. 10-15. Bai, Mailin arriskue saketik ikusi du zenbaterainokoa izan den, baina aipatu du ez, Goiurik ere oso ongi sakatzen dula, eta guain ere hori baliatzen saiatuko da. Sakez lortutako lehen da biziko tentoa Leitzarrak. Sakea berriz ere Mailiri. Zabalaldera ongi erantzun dio sakeari Barrokalek. Olatzi utzi dio Bergararrak eta atzera. Luze. 6 eta laurdenean Naroa. Luze. Pensoa aliketa gehien luzatuta. Ongi jaso. Berriz ere atzera. Inguru berera. Bosteterditik. Kasu honetan zestoarra. Atzera. Olatzek. Bosteterditik. Defentsan erabat. Murgilduta. Naroa Agirre. Goiuri sartuko da berriz ere jokoan pixka bat atzera egin. Eta 3 moztu. Jokoaren eta tantoaren ekimena aldatzeko. Goiuri. 3 moztu eta tantoa lortu du. 11-15 ondi moztu pilota hor indarrez Goiuri Zabaleta Leitzarrak. Bai, nik uste fisikokirenek abiskan nabaritzen dela partidu gorra di, tentsioak nervioik ere bai, neke estra bat eragiten dio gorputzari, eta naiz eta deja dagoen ez zen izan hainbesteko prezisioakin botatakoa, nahikoa izan da ez, tantoa lortzeko. 11-15, orain artean boladatxoa egiten hasi dira Goiuri eta Naroa, laugarren tantoa dute hau, elkarren segidan egiten dutena eta beharrezko dute hau. Goiurik saketik agindu eta gero tantoaren ekimena eurena izan dadin. Beste tanto bat jokoan, oraingoan txokora, baina azkenean barrunantz egin dio, kantxar dirantz. Atera da pilota eta moldatu da, bikain moldatu gainera. Maili Barrokal pilota jasotzeko, oraingoan atzera, 4 eta laurdenetik. Naroa Agirre. Atzera, Maili Barrokalek, 4 Naroa Agirre. Olatzek atzera, 2 luze. 6-raino.
6 eta laurdenean zituen oinak Naroak eta bikain moldatu da, oraingoan Magik atzera. Laburxiago, aire sartu da Zabaleta, bizti, Magik kantxar dira, oraingoan Sotamanoz erantzun dio pilotari. Goiuri Zabaletak eta gero Magi Barrokalek atzera. Postet erditik ongi, Naroa Agirre. Lautik Olatz, atzera. Lautik, lauter dira, aurrera etorri da Naroa. Eta ongi moldatu. Oraingoan moztu, Olatz Ruiz de Larramendik, jaso. Goiuri Zabaletak atzera eta Zabalaldera, naita Magi Barrokalek, bikain moldatu da hor. Naroa Agirre moztu, Magi Barrokalek, zabaldu Goiuri Zabaletak, barruan da. Bere burua lurrera bota du Magik, baina azkenean ezin izan du pilota hori jaso, eta 12. tantoa erdietxi berri dute Goiurik eta Naroak, 12 eta 15. Bai, nik uste tantoa osongi mugitu dula Magik, berriz alde batetik beste ibili ditola Urdinek, Naroak defentsan lan handi erakutsi du hemen atzekalde hontatik, eta Goiurik azkeneko jokaldi horrekin nik uste efektu handi sartu diola, barruko efektua eman da, Magik espero etzun efektu horrekin, eta naiz eta bertan egon azkenen berak uste baino bote okerragoa da tantoa lortu dula. Eta horretaz aparte, indarra ere bazuen tejada horrek, eta indarra eta efektua biak batuta nola egin duen tantoa, bikaina izan da, eta 12. izan da hori, Goiurirentzat eta Naroarentzat beste tanto bat jokoan, berriz ere hartu dute egin temakila Bergararrak eta Eulatearrak. Olatz hirutik atzera. Luze ibili guran pilota, ongi Naroa. Hiru terditik Olatz atzera. Beste luze, bostetar dira, bostetik. Moldatu da Naroa Agirre pilota jasotzeko, bizti moztu Magi Barrokalek. Ongi Goiuri Zabaleta, Zabalaldera. Eta ederki azeratu gero, ezker paletara pilota bilduz. Olatz Ruiz de Larramendik berriz ere Zabaletik, moztu. Ongi moztu du gainera, eta gero ezin jaso. Goiuri Zabaletak, ongi moztuta lortu du kantoa. Olatz Ruiz de Larramendik, 16 eta 12. Bai, Olatzeke pilotai emateaz gain hor aurren oso ongi mozten du pilota, batzutan bipareta ere eharki baliatzen du, eta nik uste guain eharki jetxitako pilota izan dela, ez? Den astean gogoan dut, Labriten ahalegin duzela, gogotik ahalegin dut gainera. Tantoa biparetaren bidez amaitzen eta tanto bideratzaile gisa ederki baliatu zuten. Erremate hori, bipareta hori Magik eta Olatzek, naiz eta tanto hori kukatzeko aukerarik etzien eman. Hori da, ez? Eta, gaur ikusten da, ez? Jesten dunen gaina, aparteko indarra ematen dio, beso luze oikin ikusten da pilota beste abiadura baten ateatzen dela, eta guaine eharki moztutako pilota zen. Sakera dator Magi Barrokal. Botea eragin eta lauter dira, Goiuri sartu da Naroari. Etorriko litzaioken pilota txar bat kentze aldera. Baina atzetik ezein izan du jaso. Goiuri Zabaletak zaila zen, abiadura ere bazeraman eta gainera txosta jo du eta txostak are gehiago zaildu dizkio lanak Goiuri. Bai, ikusi da Magik saketik mine egiten dula badakila Goiuri pixkoa lagundu nahi izan dio Naroari pilotaka da hortan, baina igual aproposagoa zen Naroa atzetik aurre joan da pilota hori eramateko, ez? Aspaldian tantorik egin gabe, azten sakez Magi Barrokal, baina oraintxe lortu du 6. Lehengoa ezkerraldera bizi moztuta, oraingoan Zabalera. Edo kantxar dira hobesan da, erdi artiko sakea aterata, hobesan da. Atzera, Olatz Ruiz de Larramendik, bosteterditik jaso, Naroa Agirrek. Olatz, atzera. Ongi luzatu pilota eta lasai egon dadin eskatu dio Goiurik Naroari. Atzera Magik, Goiuri sartuko da, sartu egin da lauterditik, azkenean berak uste baino luzeago joan da eta azkenean berak ere atzera egin behar izan du pilota hori. Eramango bazuen, eraman egin du. Atzera Magik, barruan da pilota eta kontrakantxatik bikain bildu du Goiuri Zabaletak. Kantxar dira orain eta Goiurik eskatu dio Naroari bipareta. Efektu egin eta jokoaren dinamika ekimena alda dezaten. Egina Goiuri Zabaletaren partetik. Naroak kasu honetan moztu. Hirutik, Olatz Ruiz de Larramendik jaso, Goiuri. Bigarren kuadrotik kantxar dira indarrez moztuta eta hilda bezala geratu da pilota. Geratu zaio pilota hor Magi Barrokali, ezker aldera bildu. Magi Barrokalek, pagoran, ongi Goiuri zabaldu du. Olatz Ruiz de Larramendik dejada gero Zabalera. Goiuri Zabaletak, ezker aldera txoko ingurura bizi. Naroa Agirrek eta oraingoan aukera izan zezaken hor. Zestoarrak, baina azkenerako txapar alde egin dio erremateak Naroa Agirreri tantoa bukatzeko asmoa erakutsi du, baina txapazira joan zaio errematearen ahalegin hori. Bai, tanto bikaina izan da, ez? Guain nik uste
tanto erakusgarria izan dela ikusteko pixkoan nola de joan partidu ez. Urdinek naiz eta alde guzita moitu pilota sendotasun handia erakutsi du beste behin defentsan Gorrik, Olatz berare aurrera iritsita. Eta graziaz galdutako pilota izan da Naroaren azken hau. Bai, eta hor, bueno, ja zulo handi ikusten zuen Naroa berak, bi Gorrik oso nekatuta zeuden, defentsan lan handia egin behar izan duelako, eta bueno, zulo hori ikusiagatik bera joan zaio, ez, pilota. Aurrena zeinatzera asko ibili behar izan dute, tanto osoan zehar nola Magik ala Olatzek, eta zuloa nabarmena zen, eta hor erasateko aukera bikaina zen, baina azkenean txapazpiak kasu honetan, Mailen eta Olatzen alde egin du, justu aurretik doazenen alde. Sake gaiztoa, Naroak eramateko aukera izan duen hauxe, horrengoan bera pasaliteke agintzera, atzera. Olatzek, seiterditik Naroa. Zein izan du jaso pilotaka da hori Naroa Agirrek, galdutako laugarrena. Zesto garranentzat 19 eta 12. Eta nik uste aulkira ekarrikote dituzten. Ekarrikote dituen botileroak, Goiuri eta Naroa eta bai horixe. Txapelketa guztintzear komentatzen ibiliga, ez? Magik azkenen igual erasoan beste aurrelari batzuk ez duen brillo hori igual falta dula, ez? Bukatzerako garaien geixo kostatzen zaiolako, baino kontrara beti behartzen zaio bat gehiago jotzea, defentsa lana ikaragarri egiten du, beti dago egon bar den tokin, eta horrek azkenen aurkariri eragiten diona da, berak bukatu behar horrekin utxe egitea, ez? Eta nik uste hori ere meritu handikoa dela, eta gaurre hori lortzen nahi dela, ez? Pilotari langilea da oso Maili, eta tantoa lantzen besterik ez dakien arren, ederki lantzen du, nahastu egiten ditu aurkariak, eta zuloa duen unean ikusten badu, eta garbia baldin bada tantoa bukatzen ere ahal egintzen da, eta batzuetan bukatu ere egiten du. Gaur esate baterako atzean 2 bukatu ditu, sakez 5, sakez 6 tanto egin ditu, hor sakez eragindu gaurkoan triskantzarik handiena Maili Barrokalek, eta tanto hori ez gain, moztuta ere badu beste tanto bat egina, zenbaki onak uzten ari da gaurkoan Maili Barrokal, 19 eta 12, eta nik uste ez dakit Goiuri eta Naroaren botileroa bera ere ezote dagoen etxikoen puntu pixka bat egin. Bueno, nik uste 22ko bide honetan ja zuloa hundi xamarra dela, 19 eta 12koakin Gorrik oso bideratuta duelako partidu, eta batez ere jokoan ikusten delako oso sartuta duela partidun eta ongi jarrita. Eta, bueno, naiz eta aldea izan, 22 arte seitu beharra dau, buelta hundi guare ikusi die, eta ikusiko du ea lortzen duen, edo kontrara Gorrik eramaten duen partidue. Kanpora joan zaio kasu honetan Goiuriri 20 eta 12, eta aldea gero eta nabarmenagoa da. Bai, beraiek azkenen atzetik dijoanak arriesgatu beharra dauke, badaki Goiurik berak ere tantoak inbarko ditola markagailu hori aldik eta gehiena gerturatzeko, eta goengoan zabalera bota duen hori gutxigatik badare kanpora joan zaio. 6. pilota galdu du honekin Goiuri Zabaletak, zenbaki onak uzten ari da, baina galdutako batzuk ere baditu, eta orain ja hilala bizi, eta horren behartuta jokatu behar izateak ere hori dakar. Arriskatu behar izatera, naiz eta zulorik ikusiaz sartzera behartzen zaitu aukera ez baldin bada ere, eta horrek ere zaildu egiten du pilotariaren jarduna. Bai, eta guain sake bikaine, ez? Mailik eman indio pilotari eta seiterdi inguru hontan eharki baztertu zaio Naroari, eta sake ona inez, tanto beste tanto bat, ez? Eta 21 eta 12 badator ikusleen txalo artean, Maili Barrokal bere azken sake atera du bere gaurko finaleko azken sakea Maili Barrokalek, eraman Naroa Agirrek Olatzek garbia zuen, eta pilota garbi hori bikaina aprobetxatu du, 5 erdiraino bideratu, zatzera luze eta indarrarekin jota. Horrengoan Goiuri bere tokitik atzera joan da Maili Barrokal, Olatzek ere atzera. Aurreraka etorri da Naroa Agirrek, goiko! Koltsoia goiko, ezkerraldeko koltsoia jo du pilotaka da horrek, eta bukatu da partida. 22 eta 12 irabazi dute. Binakako txapelketa Maili Barrokalek eta Olaz Ruiz de Larramendik, eta iaz lortu zituzten txapelei beste bat errantzi berri diote gaurkoan Zumarragan. Mailik eta Olatzek, iaz Mailik Leire Galeanorekin promozio mailan izan zen garaie, eta maila nagusiko txapela lortu zuen Azkoitian joan den urtean Olaz Ruiz de Larramendik Madalen Etxegarairekin batera, eta gaur bat aurrean beste atzean
maila nagusiko txapeldun Maili Barrokal eta Olatz Ruiz de Larramendi. Nik uste merezita, ez? Txapelketa guztintzear erakutsi due, sendotasune gaurre erakutsi due, biek beraien tokin bai aurre maiatzen oso ongi aritu die, eta merezita irabazi due gaurre bai txapela. Eta 33 segundoko iraupena izan du Partida gogorra izan da, gogotik egin behar izan dute lan lau pilotariek eta indarrak xaututa eduki dituzte. Azken unera arte ez dute etxi Goiurik eta Naroak, baina gaur pena ezin izan dutelako gaurkoan txapelik, ezin izango dutelako gaurkoan txapelik eraman etxera. Bai, azkenen pena handi edukiko du ez, txapelketa Naroa eta Goiuren aldetik ere bikaina izan da, partiduro erakutsi due sekulako pilotarik diela. Finalen azkenen txapeldun bakarrak izaten die, denak irabazina izaten du txapel hori, baina pozik egon bar du ere bai duen txapelketaz eta eukidiko ditu, ez aukera gehiago azkenen oso gaztek die, nolabait esateko kasi batzuntza beraien aurreneko finala izan da, pentsa zenbat urte dituen aurretik eta seguro nau behin baino gehiotan ikusiko ditula holako finalak jokatzen. Finalaz, jokoaz, tanto ez, eta pilotaz aratago beste gauza bat ere nabarmendu behar da. Gaurko finalean txapelketan aritu diren pilotaririk gaztenetakoak iritsi dira, hortxe badira lehenengo mailan jokatu duten 15 urteko Leire Galeano Antzuolarra eta 17 urteko Ane Mendiburu Artearra ere, baina gazteak iritsi dira finalera eta gazteak gogotsu sasoiko eta fuerte datoz. Lehen aipatu du ez, etorkizun handia ikusten zaio emakumeen pilotari, atzetik oso indartsu datozen pilotarik die, guk ados pilotatik argi daukeu hau dena aurrea saitzeko beste motibo handi bat dela atzetik datozen oikentzat lan hori itea, eta guretzat oso pozgarria da etorkizun handiko pilotarik atzetik datozela ikustea. Eta pozgarria era berean, gaurkoan hemen aritu den 12 neska inguruko taldea zuen finalen aurretik eta promozio mailan aritu diren 8 neska gazte horiek ere badutela bidea, izan dutela aukera eta izango dituztela hemendik aurrera ere aukera gehiago gaurko finalistek izan dituzten bezalaxe. Garrantzitsu da gure aurretik bolako neska txikike pilotan jokatzea, beraientzat erreferentek dienan aurretik partidu jokatzea eta gogotsu ibili die gaina partidu bikainek eskainiz eta nik uste egun borobile bizitu izan dula gaur Zumarragako beloki pelotalekun. Promozio mailan aipatuko dugu, lehen ikusi ahal izan duzuen bezala, Aiala Gordonek eta Leire Oskozek lortu dutela txapela, 22 eta 14, Natale Aranburu eta Olatzin Sausti menderatuta eta maila nagusian, orain minutu gutxi batzuk barru, orain duela minutu gutxi batzuk amaitu den partida honetan, 22 eta 12 nagusitu zaizkie Maili Barrokal eta Olatz Ruiz de Larramendi, Goiuri Zabaletari eta Naroa Agirreri. Berehala ekingo diote hemen antolatzaileek sari banaketari, sari guztiak prest dira, podiuma ere jarri dute, eta badator Jera Iturriak hartu du megafoniako bertako mikrofonoa, eta badator hemen sari banaketa ekitaldia abiatzera, sari banaketa ekitaldia ikusiko dugu aurrena, eta gero harrapatuko ditugu 4 irabazleak, Maili eta Olatz batetik, eta Aiala eta Leire bestetik. Sariak hortxe dituzte prest, oroigarri batzuk, erloju batzuk, Ruiz de Larramendi gaztandegiko gazta batzuk ere bai, eta nola ez, txokolate pixka bat, txokosferak Jera Iturriagaren aizan nahiara txokolate gintzan dabil, eta gozo gintzan gozoak eta txokolatearekin artelanak egiten diardu Jera Iturriagaren aizpan nahiarak, eta gaurkoan txokosferak ere hemen egon nahi izan du. Sari banaketan han izango dute finalistek txokolate pixka bat, eta honez guztiaz aparte txapelak hemen Euskal Herrian tradizio eta ospe gehien duen ikurra edo ospe gehienetarikoa duen ikurra txapela hori ere jantziko dute gaurkoan, edo jantztea lortu dute gaurkoan promozio mailan. Aiala Gordonek eta Leire Oskozek batetik, eta maila nagusian gero Maili Barrokalek eta Olatz Ruiz de Larramendik bestetik, eta horietaz aparte dantzariak gaurko jaialdia hasi aitzinetik partidatxoetan aritu diren 12 neska gazteak hemen dira, eta baita udalari eskerrak eman behar zaizkio, Zumarragako udalari, 24 udalei gaurkoaz gain beste herri askotan ere izan baitira dos pilotaren binakako txapelketako partidak, esate baterako beran hasi zen beran ekin zitzaion ibilbideari
abenduaren 17an eta ondoren beste hainbat herri izan dituzte. Gaurkoan Zumarragara iritsi aurretik eta han 34 partida jokatu dira batean zein bestean eta finalera iritsi diren pilotariak merezimendu oso iritsi badira ere, aipagarria eta behar bada esan eta adierazi beharrekoa txapelketan parte hartu duten gainontzeko pilotari guztien izenak maila nagusian. Maile Barrokal eta Olatz Ruizen Larramendi, garaileak, baina horietaz aparte aritu dira. Gaurkoan bigarren sailkatu diren Naro Agirre eta Goiuri Zabaleta eta baita beste 6 bikote ere. Ainhoa Ruiz Infante eta Oian Orbegozo, Naroa Etxekolonia eta Maite Mujika, Andrea Aldaregia eta Ane Mendiburu, Irantzu Etxebeste eta Andrea Kapellan eta Eneritz Arrieta eta Irati Zabala eta horrez gainezin ahaztu ordezko lanetan aritu diren Natale Aranburu eta Arrate Bergara eta promozio mailan 8 pilotari aritu dira gaurkoan txapela. Olatz Insaustiri eta Natale Aranbururi irabazita lortu dute. Aiala Gordonek eta Leire Oskozek, baina haiez gain baita aritu direnak hauek izan dira baita pilota leku aritu direnak ere. Nagore Galeano, Amaia Arrastia, Olatz Insaustibera, gaurkoan eta pasaden asteko finalarrian egon ezin izan zuen Aizan Eibarrola eta Natale Aranbururekin bikotea osatu duen Alejandra Perez. Txaloak hemen udalde guztiei 24 udal izan baitira abenduaz geroztik eta gaur arte, martxoaren 5 arte. Astebururo emakumezkoen pilotak behar duen lekua eskaini dutenak eta hori ere garrantzitsua. Eta behin eskertzalan guztiak egin da, Zumarragako udalari eta beste udalerri guztiei eskerrak eman beharreko eskerrak eman da, badatoz pilotariak gaurkoak aurrena eta baita lehen aipatu eta gogorarazi ditugun txapelketan aritu diren gainontzeko pilotari guztiak ere. Gaurkoan hemen finaletan 16rentzako baino ez da tokia egon, baina beste asko ere jokatu dute, lehen gogorarazi dizkizuegu guztien izenak eta oraingoan honekin sari banaketa ekitaldiarekin hasteko agurra dantzatuko dute ikus dezagun. Agurra, gaurko jaialdian aritu diren 8 16 pilotariei eskenia, finalistei eskenia eta finalistei ezik baita haien aurretik aritu diren neska gazteei ere 12 neska aritu dira. Hauen aurretik partidatxo batzuk jokatu, Zamartantora jokatu dituzte okerrezpanago 6 partida eta honek guztiak etorkizunean ere segida eta jarraipena izan dezan ezinbestekoa da. Adosek egiten duen arrobi lana, txiki-txikitatik, arrobitik ekiten baitzaio bideari eta Adosek hori garbi dauka eta pilotariek Laktural-etxeak eskainitako esnekiak ematen ari zaizkie Beloki pilota eskolako eta Zumarraga eta Urretxu inguruko neskei, pilota eskoletako neskei, gaurkoan hemen Zumarraga eta Urretxu bueltakoak aritu dira, baina txapelketa osoan zehar herri gehientsuenetan aritu dira gainontzeko herrietako neska gazteak ere eta haiei ilusioa eta jarraitzeko gogoa pizten bazaie guri ere poza piztu egiten zaigu hauek ikusita kantxan, hauek jokoan ikusita
maila bikaina emango dute hemendik aurrera etorkizunean ere, eta horrelako aukerak beharrezkoak dituzte. Pilotan jarrai dezaten. Eta besterik gabe, behin esnekiak banatuta, sari banaketarekin hasi dira, ados pilotako kideak, antolatzaileak, eta mikrofonotik deitu dituzte. Promozio mailan bigarren postua lortu duten Natale Aranburu eta Olatz Insausti. Sariak banatzen hortxe ikusten ditugu, bertako Zumarragako alkate jauna Mikel Serrano, eta baita ados pilotaren babesle nagusia den Berriako Irati Azkue ordezkaria ere hortxe dituzte. Euren oroigarriak, logoa jarrita, erloju bat hortxe jarrita, eta baita azpialdean pilotatxo bat ere, gaurko datarekin eta pilotalekuaren izenarekin batera. Eta baita gaztabana ere, Ruiz de Larramendi gaztandegiak emana, Maite Ruiz de Larramendi mugikak eman die saria bi pilotari hauei, Olatz Insaustiri eta Natale Aranbururi, eta segidan deitu dituzte, irabazi egin dutenak Leire Oskoz eta Aiala Gordon eta Oskoz gaurkoan merezimendu osoz txapela lortuta 22 eta 14 irabazi diete Natale Aranbururi eta Olatz Insaustiri, maila bikaina eman dute txapelketa osoan zehar Aialak eta Leirek, eta gaurkoan txapela lortuta joango dira etxera Aiala eta Leire. Sariak eman dizkiete esnekiak, oroigarritxoa, txokosfera etxearen txokolatea, eta baita nola ez txapelak ere hortxe dute, txapela buruan jarrita. Irabazleek Aiala Gordonek eta Leire Oskozek, Zumarragako alkateak Mikel Serranok eta Berriaren ordezkariak Irati Azkuek jantzi dizkiete txapelak, eta hortxe ari dira ikusentzuen txalo zartak jasotzen, merezitako txaloak nola ez. Promozio mailako bi irabazleek, zorionak hemendik, bi irabazle hauei, Aiala Gordoni eta Leire Oskozi. Eta honez gain bada beste sari bat ere gaurko honetan, txapelketako pilotaririk onenaren saria, antolakuntzak ados pilotak antolatzen duen saria da, eta gaurkoan finalean aritu eta gero naiz eta galdu, pilotaririk onenaren sariarekin joango da etxera Natale Aranburu, txapelketa guzti hartzen da kontuan, eta hemen eman beharreko puntuak eta pilotaririk onenaren sailkapena ez da gaurko partidara soilik mugatzen, aurreko 7 partidak eta finalerdia hartu behar dira kontuan, gaurkoaz gain, eta antolatzaileek Natale Aranbururi eman diote pilotaririk onenaren saria, eta hortxeri dira podiumetik jaisten, promozio mailako finalean aritu diren lau finalistak, zorionak laurei, naiz eta gaur bakarrik bik irabazi ahal izan duten, eta deitu dituzte antolatzaileek denborarik galdu gabe, Naroa Agirre eta Goiuri Zabaleta, promozio mailako lana utzita, maila nagusian galdu duten bikoteak, bigarren sailkatzea lortu dute, baina gaurko partidaz gain aurreko asteetan eta 3 hilabete luze hauetan egindako lana kontuan hartu beharra dago, eta oso bikote sendoa eta indartsua osatu dute kantxan Goiuri Zabaletak eta Naroa Agirrek, behondeiela hortxe jaso dute txokolatea eta oroigarritxoa Mikel Serrano eta Irati Azkueren eskutik. Goiurik eta Naroak, eta hortxe txalotu dituzte ikusleek Leitzarra eta Zestoarra, eta jarraian txapeldunak deituko dituzte 34 partida, 34 aste jarraian, behin eta berriz, astebururo partida jokatzen, gogoa pizten, txapela lortu dute Maili Barrokalek eta Olatz Ruiz de Larramendik gaurkoan 22 eta 12 irabazi diete Goiuri Zabaletari eta Naroa Agirreri, eta gaurkoaz gain astero lan bikaina egin dute, eta partida bakar bat bera ere ez dute galdu, oso sendo jokatu dute aurrean Mailik eta atzean Olatzek, zabaldu beharreko zuloak zabalduz, eta lan bikaina eginez, lan eskerga egin dute lau pilotariek, eta oraintxe jantzi berri diete txapela Irati Azkuek bata, Mikel Serranok bestea, Mailiri eta Olatzi eta Irati Azkue baten ari zaie. Oroigarria Maite Ruiz de Larramendiren gaztandegiko gazta, eta hauxe da gaurko irudia, gaurkoan irudirik garrantzitsuena hauxe da,
16 pilotari jokatu dute gaurko jaialdian eta baita beste 12 neska gaztetxok ere. Eta badoa bidea zabaltzen, azken saria falta da ordea. Pilotaririk olenaren saria, baina horren aurretik Mikel Serranori Zumarragako alkateari ere hau ez genekien. Saritxo bat, oroigarritxo bat emango diote. Eta hortxe abiatu zaio, Maite Ruiz de Larramendi, nik uste Mikel Serrano alkate jaunak berak ere ez zuela espero, eta hortxe jaso du txokolatea eta gazta okerrezpa naiz. Eta tira, zorionak ari ere, Zumarragako udalari eskerrak. Eta hemen antolatzaileak presak aritu badira ere. Natale Aranburuk jaso du, promozio mailako pilotaririk onenaren saria. Eta maila nagusian ere, beste pilotari batek jasoko du. Maili Barrokal izan da, Maili Barrokal izendatu dute. Txapelketa osoko pilotaririk onena. Hortxe, eman dio saria, A2 pilotaren pilota eskolako neska gazte batek Mailiri. Eta Mailik gaurko txapela ez ezik, pilotaririk hoberenaren saria ere jasota joango da Bergarara. Etxera. Eta hemen beste alkate bat ere deitu dute, Antzuolako alkate jauna ere deitu dute. Eta ez dakit. Bueno, joan omen da. Da, Torrantzuolako udaletik ordezkari bat ere. Saritxo bat jasotzera. Eta datorren urtean hemendik gertu izango dira binakako txapelketaren finalak, Antzuolan jokatuko dira. Eta hori ere eskertu nahi izan dio A2 pilotak Antzuolako udalari, datorren urtean finalak Antzuolan jokatuko dira. Eta hortxe kaxa bat, pilota kaxa, oroigarritxoa, lekukoa Mikel Serranok pasadio Antzuolako udalari. Datorren urtean Antzuolak hartuko baititu binakako txapelketaren finalak. Hortxe eman dio lekukoa Mikel Serrano Zumarragako alkateak Antzuolako udalari. Alkatea hemen omen zen, baina presak aztebilela eta alde egin behar izan du. Datorren urtean Antzuolak hartuko ditu esan bezala binakako txapelketako finalak. Eta bukatzeko adierazi beharrekoa leloa da, izan zirelako garelako izango dira. Pilotak jarraipena izan behar du. Eta jarraipena izango du noski bukatzeko. Beste agur bat antzatuko dut orain. Ibantzarik, ikusten zagur agurra. Hortxe agurra, bidantzarik dantzatua finalistei eskenia. Eta horrekin emango zaiola uste dut bukaera sari banaketa ekitaldiari. Guk emankizunari ez diogu amaierarik emango, izan ere pilotariak, garaiak harrapatuko ditugu. Lehen dabiziko partidan harrapatzeko saiakera eginagatik ere arazoa izan dugu. Eta aurrena pilotariak deitu dituzte, talde argazkia pilotari guztiek aterako dute elkarrekin argazkia,
batzuk badira hemen, mordoska bat badira hemen, eta badatoz, pixkanaka kantxara, Narua etxe kolonea, Irantzu etxe beste, eta mordoska bat guztiak ez, batzuk beste konpromiso batzuk zituztelako, Ainhoa Ruiz da Infante ere hemen da, baina tira, pilotari asko edo pilotarietako asko behintzat hemen dira gaur, denek ezin izan dute hemen egon, baina mordoska bat hemen dira, hauxe da talde argazkia, ados pilotak arrobilana sendotzen du eta klub honetan laguntasuna ere nabari denez gero noski, eta tira hortxe argazkia, historiarako gaur Zumarragako beloki pilotalekuan geratuko dena, eta behin argazkiak eginda, esan bezala, finalistak ez ezik txapeldunak harrapatzen ahaleginduko gara alde batetik. Maili Barrokal eta Olatz Ruiz de Larramendi, bestetik berriz, Leire Oskoz eta Aiala Gordon. Eta saiatuko gara txapeldunak ona ekartzen gure elkarrizketa setera berehala ekartzen. Olatz Ruiz de Larramendi hementxe daukagu 2 urtez jarraian, bigarren txapela eta lehenengo mailanbia gainera, zorionak Olatz. Eskerrik asko. Gustora egoteko moduan zara. Bai, gustora. Txapelketa guztian, partida guztiak irabaziak zenituzten gaurko honetara iritsi aurretik eta gaur ere nagusi izan zarete. Bai, hala da, gaurkoan finala zen, disfrutatu behar genuen, hala izan da. Ni bajoi bat izan dut partidu erdian nola, baina maili kristoneko partida egin du, así que... Atzean zein moztuta, tantoa bukatzen ahalegindu zara, naiz eta bakarra amaitu, moztuta bukatu duzu tanto bakarra, baina atzean sendotasuna, ohi duzun sendotasuna bikainera erakutsi duzu. Bai, enekin gaur aurrean ez dingo genuela askorik egin, Goiuri oso sendoa delako, orduan atzean geneukan partidua eta hori saiatu naiz egiten. Narua Agirreri bizkarra askotan erakutsi diozu, ohi duzun kolpea eta sendotasuna erakutsi dituzu, eta horrekin etxera gustora joteko moduan izango zara. Bai, hala da, bai. Eta hemendik aurrera lasterekin gozaio Adosen hirukotekako txapelketari, horre izango zarela pentsatzen dut, eta horren helburua hori izango da, ezta? Bai, gauzan nola da zen, eta hor nagoen. Edarki zorionak eta gozatu gaurko garaipenarekin. Eskerrik asko. Maili Barrokal ere ingurutik dabil eta laster harrapatuko dugu Bergararra. Leire Oskoz, promozio mailako binakako atzelari txapelduna, zorionak Leire. Bai, esker mire. Moztu dabi, zabalduta lau, atzera bat eta zortez beste tanto bat egin dituzu. Zenbaki handiak dira, gustora gaurkoan egindako lanarekin hemen Zumarragan. Bai, ere faiatu bastante, baina bai, ongi. Tanto asko egin dituzu, atzean agintzen duzun horietariko aztarrela demostratu duzu, eta gaurkoan ere askotan erakutsi diozu bizkarra, Olatzin Saustiri. Demostratu garra dut gehiago, mamarra diot gehiago. Aialak ere asko lagundu dizu eta txapela lortu da etxera, pozik? Oida, txapela etxera, bai, arraskonte. Urrengo helburua zein izango duzu? Zizurrekoa. Datorren astean izango duzu, Leire Garairen aurkako final hori, ezta? Oida, arrastaia. Edarki zorionak eta zorteon zizurrerako ere. Bale, esker mile. Eta Aiala Gordon eta Maili Barrokal hemen ingurutik badabiltza eta harrapatuko ditugu. Bi aurrelariak ere. Maili Barrokal binakako aurrelari txapelduna, Maili zorionak. Bai, eskerrik asko. Aurreko partida guztiak irabazi dituzue eta gaur ere nagusi izan zarete, Goiuri eta Naroaren aurka. Bai, egisa esan partio gorra izan da, tanto oso gorrak egon dira, baina, nik uste dute Olatzek eta nik txapelketa bikaina egin dugula eta merezimenduz irabazi dugula finala. Sakez minan dia egin duzu, zazpitanto bukatu dituzu sakez, badakigu sakea zure ohiko arma izaten dela eta horri zuku batera diozu gaurkoan. Bai, egisa esan sakiakin mia undisa egiten dut, sakiakin saiatu naiz mia egiten, paretara sartzen, belosaia ematen, eta nik uste lortu dut eta horregaitxe egin ditutela tantuak. Atzera jota beste bi eta moztuta beste bat ere bai. Bai, egisa esan kontua zen Goiuri pasatzea, Goiuri hanketara jokatzea, eta nik uste dute hori lortu dugula eta oso pozik. Eta gure kontuen arabera pilotarik ez duzu galdu? Ez dakit, nik uste dute, ez dakit ze pilotari galdu duten ego, baina, nik uste dute partio bikaina egin dugula bai Olatzek eta nik eta gustora goi ezela txapelakin etxera. Olatzek asko laguntzen dizuatzean, sendotasun handia ematen du, kolpea ederki aprobetxatzen du eta horri ere etekin atera diozue. Bai, eixa esan Olatzekin jokatzea ikaragarria da, atzian kriston seguridadea ematen dutzu, altura horrekin pelota ostixo bat ematen dutzu eta egisa esan Olatzekin plazerra irabaztia eta oin ospatzea biok batea. Lehengo astean Labriten sakez asko nahastu zen dituen aurkariak eta gaur ere bai. Bai, egisa esan ere, pozoitxuena igual da sakia, eta nik uste sakiakin mina egin dutela eta oso pozik eta egisa esan txapela nahi dut dedikatzea batez be Adoseko familia guztiai eta batez be nire familia guztiai.
Eta eskartza hor txesana geratzen da, gaurko aparte ze helburu ditu Maili Barrokoa hemendik aurrera? Bueno, hemendik aurrera segi pilotan jokatzen, txapelketa asko jokatzen eta txapel gehiago etortzen dian. Laster aurkeztuko dute Adoseko hirukotekako txapelketa eta han izango zarela pentsatzen dugu. Bai, ni edozein txapelketa jokatzeko prest egongo naiz, deitzen baiate, klaro, jokatuko dutela eta prest jokatzeko beste txapelketa bat. Ederki Maili, zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko nahi. Hauek Maili eta Olatzen hitzak eta lanak amaitzeko jera badatorkigu, gaurko jaialdiaren balorazioa egingo dugu agurtu aurretik. Jera bukatu dira, binakako txapelketari dagozkionak, pilotak jarraitu egiten du, baina lan bikaina eginda zoazte etxera, arrobiko lana bereziki astero eta txapelketa guztian zehar nabarmendu duzuen arrobiko lana egiten duzue, eta gaur ere aukera izan duten eskari gaztetxoenek hemen jokatzeko, Zumarragan jokatzeko. Txapelketa hau aurre ateatzeko, hasieran kolpe handi xamarra hartu ginen ETB-en retransmisio hori galduta patrozinadorea ere joan zitzaiulako, baina ez etxen gelditu, denan arten hau dena ateratzea lortu du eta ikusi da gaur merezi izan dula, ez? Pilotak leku itxure bikaine zeuken, jendea pozik, pilotarik ze esanik ez, eta jaialdi haundi bat bizitzeko aukera izan du, txapelketare haundia izan da, pilotan, bukaeran gelditzen za igual finaleko partiduki, baino pilota partidu bikainek ikusteko aukera izan da txapelketa guztintzear, eta honek ematen duna da indarra aurrea seitzeko. Bateko zein besteko 35 jaialdi, batera, eurotara. Oida, errex esaten da ez, baina lan asko inbar da jaialdi guztioik ateatzeko, eta esan duten bezala oso eskertuta batez ere udalerriri ez. 24 udalerritan ibiliga, eta horrek esan nahi du emakumen pilota herrietara eramateko interesa badaola, eta bihotzez eskerrik asko eraman gaituen udal guztioikei. Eta txapeldunak iazkoak ditugu, Mailik promozio mailan jantzi zuen txapela, aurten maila nagusian Olatzekin, eta Olatzek bigarren urtez jarraian berritxi egin du iaz lortutako txapela. Olatzek hor ikusten da ez, golpe berezie daukela, zulo asko irikitzen dula, orduan berakin jokatzen duen aurrelarik bentaja horrekin jokatzen du ez, pilota 3-4 kuadroan hartu beharren oso aurren hartzeko aukera daolako, eta Mailik hori ere bikaina aprobetxatu du txapelketa guztintzear. Datorren astean martxoaren 8 jaialdiak izango dira Labriten eta Alegiko Elorri pilotalekuan, eta horrez gain gero, Binakako txapelketa bat dator, Binaka eta Lauterdian hirukotekako txapelketa bat dator. Guain buru belarri pixko bat arna sartu ez, lan handia suposatzen dulako honek denak, baina buru belarri gabiltzeia aurrera behidere eta segidun izango die dos pilotan berrik, txapelketa berrikin etorriko galako ez. Aurrerantzean Araban eta esan bezala Labriten eta Alegian hiruzpalau jaialdi badituzu hitzartuak, baina hemendik aurrerako helburu nagusia pentsatzen dut hirukoteka jokatuko duzuen txapelketa berri hori izango dela. Iaz Malerreka erronka bezala ezagutarazi zenutena. Txapelketa horrei buelta bat ematen aiga, ikusiko du pixkoa ze formatutan ateratzen du, baina taldekako txapelketa izango dela argi daukeu, eta hori prestatzen duen bitarten, jaialdi hoikin gozatuko du, eta behintzat pozgarria dena da, astebururo emakumen pilota ikusteko aukera egongo dela. Txapelketa berri horrek hirukotekako formatua izango du, ezta iaz izan zuen gisan du. Hala izango du, Ederki, gaurko honekin lanak amaitutzat emango ditugu, txapelketa guztia bikaina izan da, eta gaur ginga ere ederra, honetan, txapelketaren amaiera honetan. Eskarrik asko zurire unai, esatari lanetan bikain aritzeagatik, eta plazerra izan da beste behin Maie zurekin elkarbanatzea. Eta besterik gabe, ikusentzulehoi eskerrik asko, astero Amaika Telebistan, eta Ados Pilotaren YouTubeko kanalean final laurdenetatik finalerainoko bidean lagun izateagatik, eta baita ikusten eta txapelketa hau jarraitzen aritu zeraten guzti hori ere. Besterik ez, hauxe izan da txapelketak eta finalek eman duten guztia, plazer bat izan da eta beste batean ere elkartuko gara pilotalekuetan. Eguerdion, Zumarragako Beloki pilotalekutik. Eguerdion.